badugu konpromiso oso argi bat, ba, hauteskunde kanpainan herritarrekin hartu genitun konpromiso guzti horiek betetzeko. Hori da gure ba, asmo zintzoa, ez? Gu ez bai gaude legebiltzarrean eta ez bai ez gaudelako instituzioetan egoteagatik edo leku bat okupatzeagatik gu instituzioetan egiteko gaudelako, ezta? Legebiltzar berrian talde hau osatzen dugun pertsonak ba, bultzatuko dugu hauteskunde programan markatutako bide horretan, bakoitzak bere eremutik bultzatuko du zentzu horretan, eta hortan arituko gera datozen hilabetetan. Uste dut oso ondo identifikatuta ditugula eskuartean ditugun erronkak eta herri honen zati honen ditun arazo nagusi horiek. Konpartitzen dugu begirada bat eta norabidea ere oso argi daukagu eta horregatik badakigu gatozela legebiltzar honetara politika aurrerakoiak egitea, ezkerreko politikak egitera eta politika soberanistak egitea, ez? Ipar orratz bezala estatus politiko berri hori dugulako. Eta zentzu horretan, ba, osatu dugun 27-kideko talde honetan, ba, esango nuke hiru perfil edo pertsona perfil biltzen direla, ez? Batetik gaude legebiltzarra ezagutzen dugunak, ba, legebiltzarreko dinamikan eta hemengo oikotasunean eta praktikan esperientzia bat badugun pertsonak, eta esango nuke gainera bagerala ba, aurreko legealditan hemen eman diren debate estrategiko hoietan lidergoa hartu izan dugun pertsonak. Bestetik daukagu, beste talde bat, ba, identifikatuta ditugun erronka guzti horietan, esperientzia profesionala eta ezagutza eta gaitasun akademikoak dituzten pertsonak, baditugu ba, etxe bizitzan, transizio ekologikoan eta politika publikoetako beste eremu batzuetan aritu eta aditu diren pertsonak, eta bestetik ere badugu beste taldetxo bat politika munizipalistan, udalgintzan aritua dena, ez? Esango nuke munizipalismoan eta udalgintzan gorpuzten dala edo identifikatzen dala ondoen Euskal Herria Bilduren gertuko politika hori, kilometro zeroko politika hori, eta hori da legegintzaldi honetan indartu nahi dugun lan ildoa, eta uste dugu zentzu honetan taldetxo honek egin dezaken ekarpena ere oso garrantzitsua izan daitekela, ez? Bukatzeko esango nuke, ba, gurea etengabe, Euskal Herria Bilduren proiektua etengabe berritzen eta egokitzen ari den proiektua dela. Ez dugulako politika ulertzen lau instituzioetako lau pareta hauetara mugatuta, eta nolabait momentu politiko bakoitzak eskatzen duen horretara egokitzen joaten geralako, ba bueno, herriak ere hala eskatzen digulako eta bestetik ere badugulako gazteen bultzada importante bat. Legebiltzar talde honetan ere oso presente egongo diren gazten bultzada horrekin. Eta komponente horiekin, gazten bultzada horiekin, eta bueno, taldea osatzen dugun beste belaunaldien esperientzia eta gaitasunarekin, esango nuke baditugula komponente oso interesanteak edo elementu oso interesanteak legegintzaldi hori indarrez ekiteko, eta gure konpromisoa da, taldea osatzen dugun pertsona guztion konpromisoa da, dugun onena emateko markatutako norabide horretan, politika aurrerakoiak, ezkerrekoak eta soberanistak martxan jartzeko norabide horretan.